hasiko gara. Eta, Bizkaiko, Ligako, garaia hasiko gara. Eta hau, ondarru izan da, ondarru izan ezbordena. Hirugarren mozklan, eta Francisco Domina, ondarru, aurrera, ondarru nesketa,
egin zaitze, arau munduari, eta Bizkaiko txapelketa hori. Arau mundua, Portugaleten egin, hirugarren postu horretan. Bigarren postuan, Zidorezko Domina, Mexikan, Picassoko ama, aurrera Itxasoka. Eta hortze dago, Carlos Sergio, Bizkaiko Forua Olímpico. Kirol aurrekoak Domina, Zabaita, Eduardo Babar, Zestauko Dudariko, Zideo Txabe, Domina horrek, zemota. Eta txapelduna, gaurkoa, Bizkaiko txapelduna, inbati maior eta nesketan, Bizkaitarra, Kanku Arra! Promesa, neska, Ligako, txapelduna, Ligako, garailea, Portugaleten.
앞에입니다. 너무 잘하네요. 뛰어봐라. 아웃이야. 소리나 뛰어나. eso 누구냐? cadete masculino, campeonato de España, en orden, postulan, Alcoan, Taiku, ahora, Taiku. Sabiendo mi caña, ligancia, domina tu ley, esta voz con él. ¡Dígamela! ¡Ábrela! Postua, geratuta, etxoko neska daudela.
erregularren izan dira, kasu honetan, kategoria juvenil masculinoan erregularren dira, Kaiku, aurrera, zestauko,
agradecimiento excepcional a toda la conversación.